Bermeoko Xixili gimnastika taldeak 25 urte bete ditu eta hori dela eta urteurren berezia ospatzeko egitarau zabala antolatu du. Ekainaren 8tik 17ra gimnastika taldearen erakusketa izango da, Nestor Basterretxea aretoan, argazkiez eta bideoez osatua. Eta ekainaren 16an Xixili gimnastika taldeak ikuskizun berezia eskainiko du Haraneko kiroldekian. Gainera, ikasturteko emaitzen berri ere eman dute aurkezpenean. Eta pasadilla 25 urte, hanbeste lan, hanbeste ume, hanbeste neskatzu pasadie euren eskuetatik, eta eurek ekardauen entrenatzaileen eskuetatik. Esan bidu mundu maileko entrenatzaileek, ez da, mundu guztiko entrenatzaileek etorri zela. Eta benetan eskualdien erreferente bat dala Xixili elkartie, eta gimnasia ritmikue eureri esker dago gule eskualde honetan, eta lortuten dauiela goi mailako txapelketetan oso emaitze onak, arro egotekuek benetan, lehenengo mailen dauz, lehenengo mailetako ez bakarrik banakakuetan eta taldeko erakusketatan bebai dauzela goi mailan, lehenengo mailetan, lehenengo postuetan. Eta, bueno, batez belela, eskerrak emon eurerian, niamen eskerrak emoteko nau, ze olako trajektoria lortu dauen ekipo bat, talde bat, eta pertsona batzuri, eskerrak emon bidatzu hielako. Eta, bueno, ja, gitzi gora bera, eskerrak emon da, esan da, ipatute hori, guazen ekintzetara, ez da, burbet, zer egingo dauen, ospatuteko, bueno, ikusi genduen, arrainazukan bebai, han, zelako erakustaldiz emon zauen aurkezpenien, badakitz oso politziongo dauila, eta oso ondo ospatuko dauila, derretar guztize, eskualde guztikoek inbiteta dauzela. Eta, bueno, batez bedaku gauzetzu bi. Bata, ekainen 8tik 17re, Nestor Basterretxea aretuen erakustaldi bat egongo dela, ikusten zu hemen muestra bat hau, eurek neskatzuk erabiltzen dauen mailotak zuteko horretara erakustaldi eta kanpenatutara, horrekaz zantzitze zuten die, oso beratzizetie, da ikusgarri zetie, horregaitzik eureku daui erakutzi erakusketa horretan, hori eta argazkizek, non ikusko dan, trajektoize, honetan, 25 urtietan, danok ikusteko zelan hasi zien da zelan zundiezen. Hau da asko zetuten dune. Bai. Leko askotan urten dauena, ez da? Eta beti izatzen zauiena. Eta askanien gure koloriek aurretik, bai. Zurize, baltzata berdie. Bueno, politxo gongo da, dakizu 8tik 17re, aukeri okingu Nestorren ikusteko euren trajektoize guztize, horrekaz bideo, argazki eta maiotaka zeurepe handik ibilko die, seguramente, non hori atrapako eurek espliketeko, eurek zuzenien. Eta gero, ekainaren 16en zapatuen, ja ospatuko dauie, Zai handi bet. Eta hori esango da, Harane kiroldegi zen, eta horre berreun eska edo kinguz ez da, entre eskualde guztiko egondi, Bermio, Gernike eta beste herritzu batzutakuek, orduen horrek okinguz bertan, zaize antolatu dauie eta erakustaldi zengo dauie. Bueno, komentaten egon nahiena, benetan aipadagarrize dela ikasturte honetan okinzuien emaitzek taldien. Eta pentsatzen dut errezepe ez detun bidauzela. Adibidez juvenilien taldie 7. postuen geratu da Espainiako txapelketan, eta ganera daku fenomena bat, garazi azla, 9. geratu dena, eta ganera esan dozte ametik lesionata parte hartu zauela. Dorduen, bueno, komenta hori, Zaira González epe bai, 23. postue lortu zauela, oinarrizko kadeteetan, eta Euskadiko txapelketan, Zaira González txapelduna izan da, eta Estebaliz Basterretxea txapeldun ordea. Gero Alebine A taldean Bizkaiko txapelduna, eta Euskadiko txapeldun ordea izan da, Juvenil A taldea Bizkaiko txapeldun ordea, eta Kadeteak A taldea 3. Euskadiko txapelketan, eta Idoia Ormaetzea senior amateurra Euskadiko txapelduna bebai izan dela.